aukerarik baneuka geurea konpontzeko, berdin duz desoreka. Maitasun ez nahi dugu, bihotzak lasaituaz, aurkaria barkatu. Eskolako urteetan, gaur gure imenetan, ilusio jantziko ditugu, arbasoen promesak, harimetan gorde diren, aitonen historiak, alperreko ez dira izango, jarraitzen dugu eusten, amaren mularrak emanazia. Garesbide komunitate energetikoa ezagututa, aipatuko dugu abiatu dutela, diru kanpaina bilketa bat abiatu dutela, eta inork ekarpenik egin nahi baldu, garesenergia.org helbidean aurkituko dituela xehetasun eta jarraibide guztiak. Eta Txetxo Ezkurra agurtuta, Inaxo Arinei emango jo ongi etorria, Balerdibeko erlezainai. Opa, Inaxo? Aixo. Bueno, azalduko zu pixkat, zure esperientzia Balerdibeko erlezain bezala, edo nundi atorkizun ofizio edo afizio hau? Bueno, nik egia esan erlezaintzakin ez daukat loturaik, baina, matxizu hasi zinen nuen dela 5 urte erle mundun, hasiera baten bier lantza jarri zenitun, hiltzaizkizun, ondoren jarritako erleak ondo zainduta gehiago izatea pasazian, eta gure mendiko loturangatik egun baten gonbiatu zenian erlantzak ikustea, eta kuriosidadez pixkanaka galdetzen eta galdetzen, nire arra sartu itzaiten, eta hortik abiatu zen gaur egun daukagun proiektu hau. Erlezaintzarekin ez duzula loturarik esan duzu, ja dagoeneko izango duzu pixka bat, edo? Bai, dagoeneko lotura sendotzen nahi da. Zertan oinarritzen da zuen proiektua edo zerlat jartzen dizkio zuen? Gure proiektua erlezaintza gaztea bezala definitze du. Azken finean erlezaintza oso ofizio tradizionala da. Eta guk nahi deuna da pixkat ikuspuntu gazte hori eman eta gehien bate erlezaintza jendean gana eman. Jendeak jakin dezan zer dan erlezaintza ez. Azken finean beti azokata gute gane, okalen gauden, erlezaina zea ez dia gora ez dia bera, baina hortik aurrea ez dago jakintzaik, orduan pixkate hoi gerturatu eta jendea ikus dezan atzetik ebai zer da honez. Eta ez di horren barrun ikusi izan du trasumantzia nebai inizan duiteula, koza ezberdinak, gastokin edo pixkat azaldu guzu hoi? Bai, gu pixkate tradizioa linea jarraituta, trasumantziara betian indan gauza bat izan da. Baina, gu pixkat gure tokekin indako trasumantziakin izan ditu. Eta pixkat helburu berezikin, adibidez lehen gurten Aralarreko trasumantzia aten genuen astokin. Betian ikerabilia remolkek eta kenduta, garai baten itezen bezala, pixkat trasumantzia gogoarazteko eta sentitzeko zertzan. Eta, azkenen, gustatzen zaiguna, urteko ezti 1000 loreaz aparte, beti ezti pixkat berezi gon bat ateratzea. Lore bakarren bat, gehien bat, hoxe da gure bidea. Erlezaintzarekin normalian eztia lotzen da? Hori da erlezaintzaren lan bakarrenetako ba? Ez, erlezaintza hori baino askoz gehiago da. Azkenen zikloa da ez, negutik datorrenen, udazken arte daun zikloa da, eta azkenen erlek dauken naturakin dauken sinergia horri esker, erlezaintza askoz gehiago da, ez da bakarrik eztia, loretik ateratzeu eztia, polena, baina gero landaretatik erretxinak ateratzea ditu propolistrakto iteko, argizaria, pixkate hoi bakarrik ez da, eta atzen daun lanare ez da hoi bakarrik. Eskatu genizun zerbait ekartzeko, eta uste dut eztia bakarrik ez da izango, baina eztia ekarri diguzula. Bai, eztia ekarri edo, eta beste zerbait azkenen gaur ekarri deuna, gure ezti 1000 loreaz aparte, beste ezti krematu bat ekarri dugu, aurten indako ezti krematu bat. Zer da krematua, zertan datza krematze hoi? Azken finean eztiak bere tendentzia da gogortzea, kristalizatzea esatzen dena.
Orduan, kristalizazio horri beste ze bat emateko, indeuna da krematu eta krematzea azkenen da baria batzukin nastea, kristal guzti horiek hausi eta krema testura biguinago bat lortzeko. Probatzea dugu? Bai, noski, oantxe mogizkizet. Bueno, ez dugu irekiko, ez gero saskila sartuko dugulako, baina gainerakoak probatuko ditugu. Eta barila horiekin lan egiterakoan, ez aldaketarik sumatzen du, kristal horiek hausten direla aipatu duzu, beste eraldaketarik jasaten du? Bai, beste eraldaketa garbi bat kolorea da. Azken finean ez milalorek beti kolore pixkat ilunagoa izaten du, baina behin barila horiekin haizea sartuta, beti argitze aldera joten dira. Boten argi ikustea kolore argi hoi. Eta bestea ikuste duen produktu hau, pixkat kakao krema ikuste duen hau? Bai, baita gure erlezaintza gazte alde horretatik, gure helburutakoa da baita, erlauntzatik ateratako produktuei beste erabilpen bat ematea, eta baita pixkat gastronomia bidetik, junda, nahi izan duna da, pixkat eztia eta beste produktu erabilita, beste eratorri batzuk egitea. Kasu honetan ekarri duna, kakao krema, dala azken finean ur krema, kakaoa, eztia eta esne pixka bat, pixkat gosaltzeko krema guxo bat. Zuk baduzu lotura ez, sukaldaritzarekin, edo saiatzen zarete Balerripeko erleetan behintzat eztia beste erabilera batzuetara hurbiltzen? Bai, nik berezik ikasketak, sukaldaritza ikasketak egin ditut, eta behintzat nire ikuspegi gastronomo aldetik ez, nahi deuna da, erlauntzatik ateatzean produktu guztiek, izateuka eztia, polena, propoleoa, horiek sukaldaritza mundua ematea. Eta ja pixkat bukatzen juteko, zozketako galdera bat prestatzea eskatu izau, ez dakit, ze galdera pentsatuzun edo? Nire galdera da, zenbat egun bizi da erle bat. Eta 3 erantzu posibleak, 120 egun, 40 egun, edo 100 egun. Inork, erantzuna asmatzen saiatu nahi baldin badu, argiako telefonora bidaldi dezake erantzuna bai idatziz eta baita audioz ere onartuko dugu, Eta honako telefona du 688-869-4 zenbakia da. Errepikatu duz telefono zenbakia, 688-869-4 Eta, zozketa horretan ez da Balerripeko erleen eztia egongo bakarrik, baizik eta argiako produktuak ere bai, eta aste biltzen joango garen bestelako esperientzien produktuak. Beraz, honexekin itxiko dugu. Osondo. Jakintza zue, saio hau ikusgai izango duzuela argia.eus atarian, eta baita gainerako plataformetan ere, eta hauxe izan dela gure aurkezpena, energia komunitateak eta erlezaintza, onaino, lehenengoa. Egon harria, lurrari entzuten dion saioa.